Ongi etorri guztioi. Lehenik eta behin, eskatu behar dizuegu barkamena, bilera hau desente lehenago egin behar gendulako, ez? Kenean, ikasturtean, hainbat oztopo izan ditugu betiko aplikazioa garatu alizateko, eta atzerapenarekin iritsi gara, ez? Ikasturte amaiera honetara. Baina, iritsi gara amaitu baino lehen, ez dala gutxi. Orduan, nik uste dute oraindik garaiz gaudela danok, uste dute ikasturtea amaitu gabe dagoelako. Orduan, jasota dituzuen erregistro guzti horiek, hemendik aurrera igotzen hasteko aukera izango duzue, gaur aurkeztuko dizuegun tresnaren bitartez. Baina, partekatuko dut orain pantalla, ikusteko ze gai jorratuko ditugun gaur, eta aurreratzen dizuet, Gorka Iturriaga Eusko Jaurlaritzako Jarduera Fisikoaren eta Kirolaren zuzendaria gurekin dagoela gaur, eta berak hasiko duela bilera, berak egingo digu sarrera, eta ondoren nik azalduko dizuet aplikazioa nondik nora dijoan, eta jarraituko dugun gidoia, orain esan dizudan bezala, Gorkak egingo digu sarrera, gero aplikazioa aurkeztuko dizuet, eta hor daude jarraituko ditugun puntu guztiak. Orduan, Gorka, nahi duzunean, zuria da hitza. Eskerrik asko. Ondo entzuten da, ezta? Vale, lehenik eta behin, eskerrak emateko Ikerrek aipatu duen bezala, eskerrak eta barkamena. Barkamena ziurrenik, nahi ez bezala gauzatu delako egitasmo hau eta prozesu hau, baina bere arrazoia dauzka eta horiek ere azalduko zaizkizue, merezi duzuen bezala. Baina bereziki eskerrak emateko momentua da. Eskerrak eman behar dizuen lehendabizi irakasleoi, Gorputz hezkuntzako irakasleoi. Ez da izaten ohikoa edo askotan asko kostantzen zaigu, horrelako egitasmoetan parte hartzea, eta berriro ere esan behar dizuet, bolteretak, txandala eta horrelako izendapenen azpian, barneratuta gauden edo aterkipean gauden los del txandal y las del txandal, berriro ere eman dugula adibide positibo bat, alegia. Gonbidatu egiten zaigunean edozein egitasmo garrantzitsura parte hartzeko hor egoten garela. Alpertasunik gabe eta gainera normalean jarrera baikorrakin naizta gauzak behar ez bezala atera. Beraz, lehendabiziko eskerra zuei, bigarren eskerra ere idazkaritza teknikoan lagundu diguten hori eta Eusko Jaurlaritzako nire lankidea den Mikel Bringazi ere. Eta zezanik ez, gure gobernu honetan nik hemendik 2 egunetara 10 hilabete egingo ditut karguan, beraz, eredentzian jasotako proiektu bat da, baina proiektu horrekin sinistu egiten dut, eta gainera uste dut pena merezi duela eki izan dugun atzerapen hori justifikatzea, ze honek etorkizunari begira nik uste dut garrantzia handiko egitasmoa izan daitekela. Bueno, ze gauza gertatu dira prozedura honetan edo prozesu honetan. Bueno, bestetik, badakizue hau ateratzen dela orain hilabete asko eta urte batzuk egin genuen pilotaje baten ondoren, eta hemen benetan gertatu dana da, departamentu ezberdinek, Eusko Jaurlaritzako departamentu ezberdinek parte hartu dugula parte arrazoi ezberdinekin edo lotura eta harreman ezberdinekin. Eta departamentuen arteko lotura honek ere, batzuetan atzeratu egin du hau. Zeintzuk izan dira ibilbidearen goraberak. Lehendabiziko goraberak izan dira ardura juridikoenak edo eskuduntzetakoak. Hau da, badakizuenez, guk jarduera fisiko eta kirol zuzendaritzan, jarduera fisikoaren sustapena bageneukan, helburu bezala, baina eskuduntza aldetik ere zalantza askoa zen zenbateraino osasun edo osasunarekin erlazionaturiko zera batzuk egin genezakela. Eta horretarako,
hezkuntza zaila zuek errotuta zaudeten hezkuntza zailarekin harremanak egin genituen, eta baita ere osasun zailarekin. Nolabait esateko, berme juridiko hori lortze aldera. Bueno, zein da berri ona? Berri txarra izan da, honek eduki dituela atzerapen ugari. Eta nik hartu nintzen, nik esango nuke Mikelek harrapatuko ninduela bigarren asterako edo, eta zantzian, haizu Gorka honi heldu behar diogu, eta bueno, nik uste dut kostata, baina lege berriak, jarduera fisiko eta kirol lege berriak, berriro ere, gure zuzendaritzari eskaintzen digu aukera eskudunak nolabait esateko proiektu hau gure gain hartzea. Eta hortan ere ematen da lehendabiziko azalpenetako bat. Beraz, batetik ardura juridikoak eskuduntzen aldetik. Bigarren arrazoia, datu babesarekin loturiko elementuak. Jakin badakizue, bai lege organikoak eta bai erkidego mailan dauzkagun legeak datu babesean oso zorrotzak direla. Eta kasu honetan, kirol zuzendaritzak sustatutako proiektu batan, baina hezkuntza sailak kudeatzen dituen zentru, espazio eta ikasle batzuk zeudela, eta datu horien tratamenduarekin izan ditugun gorabeherak ere dexente luzatu egin digute lortu arte oreka bat arriskua eta etekinaren artean. Alegia, gure gazteen sasoi fisikoa neurtzea garrantzitsua da osasun indikatzaile moduan, baina era berean ere ezin du talkarik egin norberak datu babeserako dituen eskumenekin eta eskubideekin. Eta hori ez urratzeko eta arazo juridikoak eduki ez ditzagun ere, horrek izan du, benetan esate dizuet esfortzu potoloa suposatu duela barne ikuspegi batetik. Eta hori izango litzateke bigarren arrazoi nagusia. Eta hirugarrena izango litzateke datu hauek kudeatzeko eta lortu behar ditugun emaitzak kudeatzeko prozesuarekin lotutako elementu guztiak. Eta honetan, gehien bat, aplikatiboaren sorrera izan da, atzerapena justifikatu dezakeen hirugarren arrazoietako potoloenetako bat. Bale? Berriro ere, kostua edo inbertsioa eta onuraren tarteko zera honetan, nik oso zegero azalpen gehiago emango dizkizue, baina etorkizunerako eusfiten garrantzian jarri nahiko nuke pixkat indarra. Horren da gure ustez garrantzitsua datu hauek ekarri dezaketen diagnostikoa eta interventziorako aukerak, nahiago izan dugula atzerapenarekin bada ere, eta zuek ere, pixkat zorabiatu zaituztegula ere kasu batzuetan ere, baina uste dugu pena merezi duela prozesu hau, kudeaketa hau, ondo errotu eta ondo sendotu. Eta, sartu nintzenetik, ibilbide gora beratsua izan baldin bada ere, orain, bagaude bide honean. Naiz eta euneko konpondu ez ditugun aipatu dizkizuean hiru arazo hauek. Ardura juridikoak, nik uste dut horretan lege berriak askoz ere sendotasun eta berme gehiago ematen digu, datu babesaren legean egin behar izan ditugun gauzak gainditzeko eta nahiko konponduta daude, baina kudeaketan oraindik ere aplikatiboa ez dago euneko eunean. Aplikatibo hau gainera, hasiera batean, era batean abiatu genuen, baina gero gure Eusko Jaurlaritzarako egie zuzendaritzaren bitartez egin behar dugu. Eta honek bestelako eskakizun batzu dauzka. Eta gero, beti gertatzen da ere, aplikatibo berri bat egiten denean, implementazioan sortzen diren arazoak. Adibidez, gauza potolenak aurreikusita daude, baina gero konturatuko gara datuak sartzen ditugunean, zenbait arazo topatuko dituzuela. Horretarako ere, idazkaritza teknikoak eta Mikelek eskainiko dizu ere laguntza hori gainditzeko. Ondorioz, ezin dugu esan
100% inongo arazorik egongo estenik, baina hasi gaitezke jada zuen eginkizunetan eta zuen ardurapean dauzkazuen sasoi fisikoaren neurketa hoiek eta datu antropometriko neurketa hoiek nolabait ezartzeko digitalizatzen hasi. Bueno, ezin dugu esan, 100% hau konponduta dagoela, baina gutxienez bai, saiatu beharko ginateke ikasturte honetan jaso ditugun datuak kudeatzen hastea. Eta horrek, eramango gaitu, etorkizunean, hau urtetik urtera egiten dugunean, eta aldugula irakasle eta zentru gehiagok sartuta, datu bilduma hori potoloago egin, eta datu horiekin ondoren beste erabaki batzuk hartzea. Eta horretan esan behar dizuet, osasun publikoa da oso motibatuta dagoela gure datu hauekin, hau da, islatu egin digute, interesa handia daukatela jakiteko datu hauek eskaintzen digutenarekin, badakizue, helburuan ere badagoela Osakidetzako pediatria zerbitzuekin ere zerbait egitea, baina oraindik ere berdeagoa dagoela, oraindik ere abia puntu fase batean gaudela, eta hezkuntzarekin ere egin dugun loturan, edo egin dugun harremanean ziur gaude, bai honetan edo bestelako egitasmo batzuetan ere bate batzuk zabaldu ditugu lankidetzarako. Eta horregaitik diotzuet, zuen kasuan eta zuen ikuspegitik gorputz hezkuntzako irakasle bezala, sasoi fisikoaren neurketa bat besterik ez dirudiena, jakin ezazue, izugarrizko ekarpena egiten ari zaretela, eta hau sendotu egiten baldin badugu, eta hau errotu egiten baldin bada, eduki dezakegula oso erreminta potente bat, etorkizunean, bai gaurtik hasita eta etorkizunean ere, gure osasun politikak, jarduera fisikoaren sustapena, eta zentzu batean gure gizartearen ongizaterako. Beraz, arazoak arazo, barkamenak aldez aurretik eskatuta, eta oraindik ere ziurrenik zenbait oztopo topatuko baditugu ere, uste dugu pena merezi duela. Ibilbide honek pena merezi du, eta benetan oso eskertuta nago, eta Eusko Jaurlaritzaren izenean eta jarduera fisikoaren eta kirol zuzendaritza bezala, asko eskertzen dizuet, ze badakit, esaten dan bezala, kolokialki, lokatzetan zaudetenok eta kantxan zaudetenok, batzutan bestelako miseriak eta gauza ugari egin behar dituzuela, eta honetan hartu duzuen implikazioa, ez da la makala, eta benetan gure eskerrik beroena. Así que beste barik, ez dakit, usten zaituztet, galdera egin nahi baduzu edo bestelako galderarik egin nahi baldin badu norbaitek ere, nik ez daukat inon garazorek, Mikel Iker eta konpainia, orain egin nahi badu, ze gainera ezagun ugari ere ikusten ditut horre batzuk, eta nahi baldin badute, egin ditzatela orain galderak eta lasai asko. Mi esker Gorka, eskerrik asko, dena den bukaeran galderak eta egiteko tartea izango dugu, orduan erantzungo dugu, gai garen enean, eta bestela jasoko ditugu zuen zalantzak. Orduan, egingo dudana da, zuzenean partekatuko dut pantaila, jarraituko dugu aurkezpenarekin, eta, hasiko naiz kontatzen. Lehenik eta behin, Gorkak aipatu duen bezala, berme juridiko gehiago emango dizkigun aplikazio berri batera pasatuko gara, orain dela 2 urte proba pilotua egin genuenean beste bat erabili genuen, eta orain pasatzen gara euskadi.eus ingurunean egongo dan aplikazio berri batera, zeinek berme juridiko horiek emango dizkigun batez ere datuen babesari dagokionean. Lehenik eta behin, garrantzitsua, bidali genizuen mezu bat, esanez, beharrezkoa izango zala, XLNet erabiltzailea eskura izatea aplikazioan sartu ahal izateko. Gehienok erabiltzen duzu erabiltzaile hau, pasahitza ere eskura daukazue, eta bidali diguzue erabiltzailea. Zer gertatzen da, gu behar genuela jakin erabiltzailea informatikariei pasatzeko eta zuei altan emateko informatikariak aplikazio honetan. Aplikazioak, zuek dituzuen aplikazioak banan sartzen zaizkizue.
Eta orduan, kasu honetan ere, berdin egin zen. Orduan, dar genuen zuen erabiltzailea eta gero norberak daki pasahitza. Baina, zer gertatzen da, konturatu gara, askok ez daukazuela ohitura erabiltzeko XLNet, eta orduan, ez dakizuela zein dan zuen erabiltzailea. Orduan, dago aukera bat, berreskuratzeko erabiltzaile hori eta pasahitza. Eta hori da, hezkuntza.net webgunean. Hor ikusten duzu, esartzen zaretenean hezkuntza.net webgunean, badagoela horra azpian aukera bat, gaura idatzita edo deituta, XLNet erabiltzailea berreskuratzeko. Honetan, pauso hau egin behar duzuen ontzat, bai gomendatu aplikazio egiten duzuenean eskaera hori momentuaren batean eskatuko dizuetela zentroaren kodigoa eta konturatu gara askok ez dakizuela zein den kodigo hori. Orduan, kodigo hori lortzeko gomendatzen dizuegu ikasgunea webgunean sartzea eta hor bilaketa simple baten bitartez, aukeratu zorre lurralde historikoa, eskualdea, udalerria eta abar, filtro bat egin dezakezu eta agertuko zaizue zuen ikastetxea ikastetxearen zenbaki horrekin. Eta hori behin sartuta aurrean ikusi dugun zera hortan, leku hortan, beteta izango zenuketen ja prozesua. Eta jasoko duzue zuen XLNet erabiltzailea eta pasahitza. Orduan, dena den, zalantzarik edo badaukazue, hor daukazue, lehen aipatu dudan hezkuntzan.net webgune hortan, badaukazue kontakturako informazioa, telefonoa eta e-mailare bai. Orduan, behin badaukagunean gure XLNet erabiltzailea eta pasahitza, jarri dugu aplikaziorako sarrera mugiment webgunearen barruan. URL-a daukazuenean ere zuzenean sartu ahal izango zarete, baina, mugiment webgunean beti eukiko duzu aukera sartzeko aplikazioan. Nola? Ekimenak atalean, aurkituko duzu Eusfit mugiment ekimena, eta hor klikatu ezkero, hor ikusten duzu azpian, ordenagailuaren irudiarekin jartzen duela aplikazioa. Behin, hor sartuta, emango dizue XLNetera sarrera. Euskadi.eus ingurunean, ikusten duzue ezkerreko aldean, identifikatu XLNeten erabiltzaile edo pasahitzaren bidez, hor klikatzen baduzue, aterako zaizue beste pantaila hau, eta hor ja sartu ahal izango duzue erabiltzailearen kodea, erabiltzailea eta pasahitza. Iker, mesedez, zure pantailan ikusten duzun mezua hor behian, jarri okultar, mesedez. Klikatu okultar, hoi da, eskerrik asko. Bai. Orduan, hor ja, momentu honetatik aurrera, jarraitzen baduzue, sartzen zarete aplikazioan. Orduan, orain egingo dudana da, aldatuko dut pantaila eta sartuko naiz aplikazioa. Orduan, hau da ikusiko duzuena. Hau da aplikazioa. Ikusten duzuenez, nahiko simplea da, aurreratzen dizuet, simplea da, eta baita ere errepikatzen dut Gorkak esan duena. Hau berria da, berria oso berria. Aste honetan amaituko dugu. Momentu honetan amaituta dago, falte dira pare bat akats zuzentzia, baina aste honetan prest izango dugu. Baina edozein kasutan, arazoren bat edo ikusten baduzue zerbait arraroa, ez doala edo dana dalakua, idatzi guri, mugiment, abildua mugiment.eus helbidera, eta saiatuko gara alik eta azkarren erantzun bat ematen. Izan daiteke oraindik akatsen bat agertzean naiz eta gu probetan ibili egun hauetan. Orduan, oso simplea da eta ikusten duzue. Alde batetik, daukagula hasiera horri hau, ikasleak, testaldeak eta estadistikak. Lau horri ezberdin, bale? Aurreratzen dizuet, hasiera eta testaldeak leku bera da. Orduan, benetan daude 3 leku. Testaldeak, ikasleak eta estadistikak. Orduan, testalde honetan, lehenengo egin behar duguna, da, gehitu ikusten duzuen botoi honetan,
hor sakatu. Bale, zergatik, ikusiko duzu orain, gehitu ematen dio danean, bueno, ni sartu naiz ja irakasle baten erabiltzailearekin, bale, benetako irakasle bat. Orduan, irakasle hauek denak, hemen daudenak dira benetan hezkuntzako datuak, hezkuntza sailak dituen datuak, eta hor jasotzen dira, ja, aurretik ikasturte hasieran, zuek hezkuntza sailean, erregistratutako benetako datuak. Hau da, irakasle bakoitzari, zein ikastetxe eta zein talde dagozkion. Adibidez, kasu honetan, gaude irakasle batekin, eta irakasle honek ematen ditu klaseak bi ikastetxe ezberdinetan. Horregatik dago aukeratzeko bi. Eta aukeratzen baldin badugu bat, ikastetxe horretan irakasle horri izendatutako taldeak agertuko dira. Ez talde guztiak, baizik eta bakarrik irakasle bakoitzari izendatzen zaizkionak. Ofizialak direnak, hezkuntza sailean horrela alta emanda daudenak. Kasu honetan ditu 3 talde. Orduan, aukeratuko genuke taldea, bai, horra saltzen dira ikasleak, eta esango genuke gehitzeko talde hau. Eta horrela, ondoren, azten garenean lanean taldeekin, testak erregistratzen eta azalduko da talde hau. Kasu honetan, gu ja, prestatuta daukagu eta irakasle honek ditu altan emanda 4 talde. Prozesu hau, gehitzearen prozesu hau amaituta, ditu 4 talde. Orduan, aukeratzen dugu bat, eta goian ikusten duzue, behin aukeratuta daudela aukera ezberdinak. Alde batetik dago test taldea kontsultatu. Hemen ikusi ahal izango ditugu ikasleak. Ze ikasle dauden. Gero, daukagu aukera ezabatzeko ere bai. Taldea, ez dakit, gerta daiteke, zer gertatzen da. Guk adibidez ditugu 4 talde. Demagun 4 talde ditugula. Baina erabaki dugu Eusfit proiektuan sartzea bakarrik 2 talderekin. Orduan ez ditugu 4 taldea gehituko. Bakarrik gehituko ditugu, guk nahi ditugun 2 talde horiek. Demagun, konfunditzen garela eta gehitu nahi ez genuen bat. Orduan egiten dugu, ezabatu. Ezabatu. Bai, emango digu aukera ezabatzeko. Zer gertatzen da? Hau ere aurreratzen dizuet. Daturen bat sartu baldin badugu, erregistroetan ez digu utziko ja talde hori ezabatzen. Orduan, ezabatu ahal izango dugu, hasieran azten garenean, konfunditzen bagara talde batekin edo bestearekin. Beste aukera bada, ikaslea gehitu. Zer da hau, ikaslea gehitu? Adibidez, ikasleren bat, berandu iristen bazaigu ikastetxera, beste leku batetik leku aldatze bat edo gondelako, igual hasierako zerrendan ez da gertzen. Orduan, igual guk esku sartu behar dugu. Orduan, ikaslearen identifikazio zenbakia eskatuko digu, eta horren bitartez, gehitu ahal izango dugu taldera. Eta, kontrakoa, ezagutu ikaslea izango da, ikasle bat izan dugunean, baina edozein arrazoirengatik ikastetxetik alde egin badu, orduan edukiko dugu identifikazio zenbakiaren bitartez, ezabatzeko aukera baita ere. Eta, iristen gara, azkenengo botoira, benetan mamitsua dena. Da, probetako datuak erregistratu. Honekin guztiakin baita ere aipatu, dituzuela hemen filtroak egiteko aukerak, hemen azaltzen diren beste lauki hauekin. Joan zaitezkete filtroak egiten, hemengo zerrendan batzuk edo besteak agertzeko. Baina, aipatu dan bezala, probetako datuak erregistratzeko botoi horretan daukagu mamia, ez? Eta hortara jungo naiz. Orduan, ikusten duzuen bezala, hemen agertuko dira ikasle guztiak eta egin ditugun probak. Egin behar duguna da, lehenengo, aukeratu eta datuak sartzen hasi. Orduan, aukeraketak egin daiteke 2 modutan, banan-banan
edo modu azkarrago baten da denak batera aukeratuta. Aukeratzen ditugu denak, eta joaten gara editatzeko botoienetara, eta horre ematen diogu datuak editatu. Vale. Eta hor ikusten duzue, agertzen direla, sartu behar diren erregistro guztiak. Bai, eta joango gara hemen aipatzen garrantzitsuak diran batzuk. Alde batetik, dago baztertzeko arrazoia. Zer da hau? Bale, ikasle batzuk ez dituzte probak egin. Bale, arrazoi ezberdinengatik. Eta hemen jarri ditugu batzuk. Asentismoa, ez doalako gelara, aniztasun funtzionala duelako, eta desgaitasunen batengatik ezin du probarik egin, familia baimenik ez dagoelako, irakasleak erabaki duelako. Hemen, bai, azpimarratu behar da, baztertzeko arrazoi hau dela proba bat bera ere egin ez dutenean. Osea, egiten baldin badu proba bat, orduan hau ez dugu betetzen, bale? Orduan ulertzen da, bai pasatu dituela probak, eta ez dela bazterketarik egon. Naiz eta eremu batzuk utzik agertu. Bakarrik egin du luzera jauzia, sartuko ditugu luzera jauziko datuak, beste guztia utzik geratuko da, baina gordeko ditugu datu horiek, eta hau baztertzeko arrazoia utzik geratuko da. Baina ikasle batek ez baditu probak egin, bere gurasoek erabaki dutelako, ez diotela baimena emoten, ez dutelako nahi, orduan joango gara, esango dugu familiaren baimenik eza, eta ez ditu proba pasatuko eta horrela gordeko dugu. Eta gero ikusiko dugu estadistiketan nola trataera ezberdina izango den. Proba pasatu dituztenena eta ez dituztenena pasatu. Testatuko dut. Beste elementu importante bat, sartzen ditugunean datuak, gomendatzen dizue tabuladorea erabiltzea, azkarrago jungo zaretelako. Eta baita ere azkarrago juteko, aukeratu ditugu ikasle guztiak, orduan, hurrengoan eman da, ikusiko duzuen nola aurreratzen zoazten, aurrera eta atzera. Beste gauza garrantzitsu bat hemen, ikusten duzuen nola dauden azpian barneo harrak. Txuriz daudenak bete behar dira. Grisez daudenak automatikoki betetzen dira, direlako bataz bestekoak eta ja formulak sartuta daude, eta horrez da beharrezkoa ezer sartzea. Guk sartzen ditugu bakarrik jaso beharreko datuak, txuriz daudenak. Eta gero, aipatzen ari nintzena, txuriz daude ere bai, irakasleen barneo harrak eta familientzat oharrak. Zer esatea nahi du honek? Irakasleen barneo harrak dira, gure buruari jartzen dizkiogun oharrak adibidez, esateko ikasle batek zergatik ez dituen probak pasatu, igual esaten dugu, ez dakit, lesionatuta zegoela eta nahi dugu horra azpimarratu, lesionatuta zegoela eta zer lesio zaukan, eta Orduan, horiek dira, zuek bakarrik irakasleek ikusiko dituzuen oharrak. Eta bestia, familientzako oharrak dira, gero familiei bidaliko zaien txostenian, familiei azalduko zaizkien oharrak, zuek nahi dituzuenean. Adibidez lehen esan dudana, batek ez duela proba konkretu bat egin, zergatia, edo, zuek ikusten duzuena, ez? Beharrezko. Orduan, aipagarriak horiek. Eta gero, aurkezpenean aurrerago ere aipatuko dizuet, baina hemen ere esango dizuet, ikasle batzuen kasuan, agertuko da hemen, generoa zehaztu beharra. Zergatik, hezkuntzatik datozen datuetan, persona hori, ume hori azalduko da genero ez bitar bezala. Eta orduan, ez da azalduko bere datuetan emakumezkoa edo gizonezkoa den, mutila edo neska. Orduan, hori zuek adostu beharko duzue umearekin eta zuek zehaztu beharko duzue pantalla honetan ere bai. Gero ikusiko dugu aurrerago beste adibide bat. Hemen ez da agertzen, ez dago momentuz ez daukagu ikasle ez bitarrik.
Baina aurreratzen dizuet, gerta daitekela pantaila honetara iritsita agertzea ikasle ez bitarra, aukeratu generoa. Eta hitz egin beharko duzue ikaslearekin edo ikaslearen familiarekin aukeratzeko edo neska edo mutila. Zergatik da hau, gero, erreferentziazko baloreak edo parametroak direlako bi edo neskentzat edo mutientzat. Eta badakizu hau, gero bataz bestekoak eta barra ateratzeko, eta esateko zein den ume horren egoera, erreferentziazko balore batzuk erabiltzen direla, ez? Europa mailan erabiltzen diren berak. Baina, klaro, daude sailkatuta adinka eta sexuaren arabera. Orduan hori hau importantea da. Horrelako kasu batzuk egongo dira. Orduan, simplea da, hemen izango zen, gorde eta jarraitu, eta gorde eta jarraitu, gela guztia amaitu arte. Zer gertatzen da, datu guztiak sartzen ditugunean. Dago beste aukera bat dela amaitu erregistroa. Orduan, botoi honetan ematen badugu, erregistroa amaitzen da, eta egun horretan bertan, familiei txostena bidaltzen zaie. Semea alaben emaitzarekin. Egun horretan bertan. Orduan, kontuz. Ikusten duzu hemen abisu bat azaltzen dela, gogoratu erregistroa amaitzen bada, txostena familiei bidaliko zaiela, eta gainera, datu horiek ezingo direla aldatu. Behin hemen botoi honetan onartuta eman da, erregistro horiek ezin izango dira aldatu. Betirako geldituko dira. Orduan, pentsatu behar da ondo, igual, behin datuak sartuta, utzi egun batzuk, benetan, ziurtatzeko, datuak zuzenak zirela, eta ez dela egongo arazorik, eta repasatzen baditu zuela, ez dela inongo hankasartzerik egon, eta behin, hau argi daukagunean, ematen diogu amaitu erregistroari, eta hor bukatzen da, gela hortako erregistroa, datuen erregistroa. Ondoren daukagu beste, hau, ez taldei dagokionez, ondoren daukagu beste botoi bat dela ikasleena. Hementxe sartuko naiz. Eta hau da kontsultarako horri bat, pantaila bat. Aukeratzen dugu ikasle bat, eta hemen egin dezakegu ikasleen datuak kontsultatu. Bere datuak, hemen ikusten duzu genero gizona, baina ez bitarra izango bazan, hori horreko pantailan aukeratu beharko genuen gu, irakaslearen emaila eta hemen azaltzen dira bere datuak, hau da konsultatzeko. Eta gero dago beste kontsulta dela erregistroena. Lehen ikusi duguna, hemen azalduko litzateke haien datuak eta gainera filtroekin. Pentsatu ikasturte ezberdinetan pasatu baldin baditugu probak, hemen izango genuke aukera aukeratzeko ze ikasturtekoa nahi dugu. Eta hemen azalduko lirateke bere datuak. Hau da, ikasleen botoi hau da konsultarako. Eta amaitzeko, konsultarako da beste botoi bat, estadistikena. Hemen bi estadistika mota ditugu, alde batetik testak egin dituzten ikasleak, suposatzen dela gehienak izango direla, eta gero testak egin ez dituztenak, lehen ikusi dugun bezala dagolako botoi bat ikasleak baztertuak izan dienak, arrazoia zehaztuz, eta arrazoien arabera ere, baterako ditugu estadistikak. Zenbat umek ez dituzten probak egin, eta zein izan den arrazoia. Orduan, sartzen bagara, hemen ditugu aldagai ezberdinak, konsultatzeko, ikastetxea, lurraldea, udalerria, eta juten gara aukeratzen. Eta orduan, aukeratzen ditugunean, filtroetan horra gertuko da. Zeren araberan, ditugu egin gero, bilaketak, estadistikak konsultatzeko. Orduan, adiez, ikastetxo honetan, nahi dugu, honen arabera, eta honen arabera, zera egin, estadistika egin. Hemen azpian azaltzen dira, bataz bestekoak, parametro guztienak. Orain datu gutxi daudenez, ez daukagu ere estadistikekin jokatzeko aukera handirik. Baina honek etorkizunean datu asko daudenean,
uste dugu aukera desente emango dituela. Bai irakasleoi, garapena ikusi ahal izateko, zuen ikastetxean, zuen geletan eta kurtsoetan ematen direnak, eta baita ere inkluso udalerri mailan, udalerri bateko ikastetxe ezberdinak parte hartu badute, ze garapen emandan. Eta gero, hemen dago taula, daude bi aukera. Taula bidez edo estadistika bidez grafikoen bitartez. Hemen ere dituzue bi aukerak. Taulak eta grafikoak. Eta printzipioz, nik uste dut, aplikazioi dagokienez, hori dela dena. Hori dela dena. Ez dago sekretu gehiagorik, ikusten duzueneko simplea dela. Baliteke, gauzatxuak ateratzia, arazoitxuak, baina, jungo gara konpontzen. Printzipioz, aplikazioa badari. Jarraituko dut, aurkezpenarekin, eta azalduko dizuet lehen esan dudana, ez bitarren genero aukeratzeko, ikusten duzue berriz ere, hemen daukagu datuak sartzeko pantaila hori, eta azpian, lehen ikusi ez duguna, baina hemen azaltzen dena, gordetan eukana, ohartxo bat, eta esaten digu, azken txostena egiteko, ikaslea genero honetako batez besteko baliokin neurtuko da. Eta guk aukeratu behar dugu, printzipioz ez bitarra den ume honi, zer genero izendatuko diogun, emakumea ala gizona. Hortarako gomendatzen dizuegu, batez ere, umearekin hitz egitea eta bere familiarekin. Eta arrazoia azaldu dizuet zein dan, referentziazko balioekin konparatu behar delako. Aipatu dugunea atzerapena dela eta, pentsatu dugu ekainaz gain, ze uztailean oporrak hartzen dituzue, eta ekainan 30 arte, aukera daukazue datuak sartzeko, baina ekainaz gain, iraian ere aukera emateko 2022-2023ko datuak sartzeko. Eta ikasturte berrian egon. Orduan, aplikazioak irekita edukiko du 22-23 ikasturtea, iraiaren 30 arte. Eta iraian jarraitu ahal izango duzue datuak sartzen. Familien txostena da aplikazio honen beste ezaugarri garrantzitsuenetariko bat. Esan dizuedan bezala, txosten bat sortuko da, ume bakoitzaren datuekin ikasturtero. Eta erregistroak amaitzen dituzuenean, txosten hori bidaliko da egun horretan bertan familiei. Eta hau da, txosten horren adibidea. Alde batetik, koloreek esan nahi dutena, asaltzen da, hasieran, gorriz hobetu behar duzu, horiz hobetzea gomendatzen da, edo berdez, balore normatiboen barruan zaude, eta gero, benetako balioak ematen dira, ume hori dagozkionak, gezi batekin esanez non dagoen, datuak ere ematen dira, noski, balore konkretuak, baina gero geziarekin esaten da, berdez dagoen, horiz edo gorriz. Eta bukaeran, ematen dira gomendio orokor batzuk, jarduere fisiko gehiago egiteko, zer aukera daude. Hau da, txostena jasoko dutena gurasoek. Hala ere, idazkaritza teknikoak txosten orokor bat egingo du urtero, ikastetxe guztietako datuak jasotzen ditugunean, adibidez, aurtengo datuak iraiaren 30-etik aurrera izango ditugu, egun horretatik aurrera lanean jarri ahal izango gara gu txosten orokor hori egiteko. Eta horre emango ditugu datuak, baina orokorrak. Zuek izan zarete 2023 ikasturtean parte hartu duzuen irakasleak, eta gogoratzen baduzue konpromesu bat zan, hau ikasturtero egiten joatea, eta horregatik jaso zenuten materiala, ez? Eta material hori gelditzen da ikastetxean, urtero pasatu behar dituzuelako probak.
Orduan, printzipioz, ikasturte honetan parte hartu duzuenok, ez duzue berriz izena eman behar. Ulertzen dugu, proiektuan jarraitzen duzuela, kontrakorik esan ezean. Zerbait gertatu bada eta ez baduzue jarraitu nahi, orduan informatu behar gaituzue mugimentabildua.mugimen.eus helbidean. Esan behar diguzue ez duzuela nahi proiektuan jarraitu, eta orduan harremanetan jarriko gara zuekin, zuen ikastetxera joan barko garelako materiala berriz ere jasotzera. Material hori beste ikastetxe batean usteko. Eta irakasle berrientzat eta ikastetxe berrientzat, datorren ikasturtean, irailean, irekiko da izen emateko aukera. Suposatzen dugu, izango dela urten bezala berritzegune nagusiaren bitartez. Baina bitartean norbaitek jargi badauka eta izena ematea nahi badu, mugimentabildua.mugimen.eus helbide hortan ere, egin dezake. Gu gaudelako helbide horren atzean eta jasotzen joango gara izen emateak. Materiala badukazu edenok eta ez dugu ezer aldatuko. Probaia behin aplikazioa eginda ez da egongo aldaketarik, eta orduan material horrekin jarraituko dugu. Eta gero lehen Gorkak ere aipatu du, eta hau da guri dagokiun beste pausu bat, baina ari gara Osakidetzarekin hartu emanetan, datu guzti hauek pediatran esku egon daitezen etorkizunean. Orduan, ume bat pediatrara doanean eta pediatrak arazo bat detektatzen duenean, osasun arazo bat, daukiko luke aukera Euskal Mugiment ekimenean jasota datuak konsultatzeko. Bere badakizolako, proba fisiko hauen emaitzek eragin zuzena daukatelako haur gazteen osasunean. Orduan, konsultarako aukera egongo zen beraien partetik, hau da garatzen ari garen zerbait, eta hartu emanetan gaude Gorkak esan duen bezala, eta hurrengo astean bertan bilera bat izango dugu hau lotzen joateko. Aipatu dut, gure helbidea mugimentabildua.mugimen.eus, zalantzak arazoen bat baldin badukazu aplikazioarekin, bajan emateko, proiektutik edo altan emateko, idatzi dezakezue. Eta hemendik aurrera, nik uste dut zuen txanda dela. Zuen txanda dela, zuen zalantzak eta zuen galderak egiteko. Iker, nik galdera bat dauket datuek sartzeko orduen. Entzute iso? Bai, entzuten da. Ez, behitu, neuna bakarriken, izkribiuta datuek eta sartzeko irakasle bezala. Baina gertatzen da nineiz DBH-ko irakaslie, baina LH-ne gure ikastetxik datu kartzitu. Gure intentzio zen nik sartzie gero programan datu horiek. Hori posible izangoa? Ez. Ikusi duzu, irakasle bakoitzak bakarrik izango ditu ikusgai berari dagozkion taldeak. Hezkuntza sailan altan emanda zaudeten bezala. Orduan, zer egin behar duzue? Guri bidali beharko diguzue irakasle horren datuak, izen abizenak, emaila, nana, ustot hori direla, hori datu garrantzitsuenak, eta gero, eta XLNet erabiltzailea baita ere, noski, eta guk datu horiek bidaliko dizkiogu informatikariak altan emateko irakasle berri hori aplikazioan. Orduan, hezkuntzako ingurune informatiko hortan altan emango diote, eta hortik aurrera bera ere agertuko da, berari ere agertuko zaizkio. Baina, irakasle guztiek daukazue XLNet, baina irakasle guztiek ez daukazue Euskal Mugiment aplikaziora sarrera. Hori da zerbait banan egiten dena, eta hori informatikari batek egiten du. Horregatik,
bidali behar dizkiguzue, guk bidaltzen dizkigu informatikariari eta prest dagoenean bizatzen zaituztegu. Bale, eskerrik asko. Kaixo, egunon. Galdera bat, datuak sartzerakoan, aukera dau Excel batetatik edo Google kalkulu horri batetetik bolkajea egiteko? Ez. Ez, kasu honetan bai aitortu behar dugu atzera egin dugula, lehen aukera hori izan genduen aurreko aplikazioan, baina momentu honetan ez da posible. Osa, sartu behar dira banan-banan. Nahiko horreza da, ikusi duzuen bezala dago gorde eta aurrera egiteko aukera bat, eta horrekin nahiko azkar doa, baina ezin da bolkatu. Bale, ados, eskerrik asko. Dana den kontu bat, aintzat hartu hau dela lehenbiziko bertsioa. Ulertzen dugu, horrela diseinatu da arrazoin batengatik, ulertzen genuen zuek datuak testak egiten dituzunean esku sartzen dituzuela txantiloi baten paper batean. Eta inork ez dula erabiltzen antxe bertan, eta tableta bat edo ordenagailu bat edo zerbait datuak pikatzen joateko Excel batian. Agian orain Excel batian duzu, denbora asko pasadalako eta tarte honetan erabaki duzue Excel batera pasatzea. Baina ikusten baldin badezue, hau aztertu zuek, ikusten baldin badezue zerbaiteagatik zuentzako erosoago izango litzakela Excel batian guzti hori jasota izatea eta hortik zurrupatu gero aplikazioak, mesedez olako proposamenak egin, segu irekia gaude etorkizunean hobekuntzak sartzeko aplikazioan. Hau garbi izan, Vale, neu gauzatxe bat komentatzearen. Nire kasuan gazu partikularrien, itxine ban geldik gauzie, eta ez den ez egon kurtsoan zehar mugimendurik, azkenean mitxoen pasau frogak, ez? Orden geratuko zaizki sartu edo geratuko gira sartu barik. Gero, eskerrak eman horrokorrean, hau antolatzen dalako, antolatzen duzulako, eta gauzatxo bat, hemen ikusi do, pentsatzen nagoen gaur, jende askoz ere jende gehiago egongo ginela, eta ikusi do, kopuru txikia garela, datorren, ion eta ionen bukaeran, dau Durangon, Gorputz Heziketako irakasleen topaketa bat, ez dakit, han, zuetariko bat ematek, joango dan honen berri ematera, edo aukera badauen, edo zer badauen hor, jakin badakizua pentsatzen dut, Gorputz Heziketako topaketa dauela, eta ez dakit hau zabaltzeko beste modu bat izan lehikela, zean aurrekurtien egon ginen, eta batu ginen, ez dakit, 200 irakasle gutxienez, edo olako kopuru handi bat. Eta, aukera da hau zabaltzeko. Horren berri emateagatik, Alex, gu prest gaude foro guztietara juteko, eta pentsazazue, hau izan behar dela zerbait pixkanaka azten joango dela. Eta jendea, borondatez, sartzen joango dela, baina egia da bai gure komertzial lan hori egin beharreko zerbait dela. Eta baldin badakizue fororen bat edo mesedez esan eta saietuko gara honen berri ematen. Eskerrik asko, Alex. Honekin erlazionatuta ere jakin grabatu dugula bilera hau eta grabazioa eskuragarri jarriko dugula irakasle guztientzat. Batez ere aurten parte hartzen ari direnentzat eta gaur etorri ez dienak. Baina baita ere sortuko dugu tutorial bat, orain egin dudan azalpenarekin, aplikazioena sortuko dugu tutorial bat, eta egongo da eskuragarri edozein momentutan zuek konsultatzeko. Eta tutorial hori erabili dudan aurkezpenarekin batera, hainbat lotura daude, erabilgarria dianak, bidaliko dizkizuegu aste honetan bertan. E-mail bidaliko dizkizuendik, tutoriala, aurkezpena, eta bideoa prest dagoenean, segurazki blog sarrera bat sortuko dugu eta publikatuko dugu. Eta diosunakin, oso interesgarria berre informazioa lortzen dugun, eta gerturatzeri daukagun, azaltzeko proiektua. Aurtengo deialdien okerrek naiz, 84 zinaten irakasle Iker zenbazian, 84. 84 alta emanda zaudete. Gaurko bileran askoz gutxigo, zen ulertzen dugu jendea okupatuta dagoela, eta jendea ere badaki hau grabatuko degula, eta eskuragarri izango zutela, baina, zuek jakiteko, eta asmoa da urtez urte kopuru hori
zabaltzen jutia. Hori da gure helburua. Alex, zalantza bat, zuk esan dezu aurten ez dezula egin, asmoa daukazu datorren urtean egiteko? Bai, jarraiteko asmoa daukat. Bale, ados. Pentsatu beti guk aipatzen dugula erreferentzi zehatz bat, eta da Eslovenia. Eslovenian behar izan zuten 6 urte olako proiektu bat guztiz zabaltzeko eskola guztietan. Gu gai izango bagina 6 urtetan eskola guztietara iristeko, uste dut izango zela bikaina. Baina lan hortan arituko gara hurrengo urtetan. Egia da aurten gora bera asko izan ditugula, gorkak aipatu ditugunak, legeak ematen digun panorama berria, nik uste asko samurtu duela hemendik aurrera jarraituko dugun bidea, eta orain hemendik aurrera gure lana da kopuru hori gehitzea, jutia, gero eta eskola gehiago, eta lortzea benetan herri mailako proiektu bat izatea. Amaia, ez? Daukazu beste galdera bat. Beste galderatxo bat. Hurrengo urtean jarraitu berdeun irakasleek jarraituko dugun maila berdinetan beti iten frogak, Hori zuek aukeratu, hori libre izango dezue. Bai. Komenigarria izango hor ez, igual ja rutina bat hartzi eta finkatzi ja maila batzuko berdin da. Aldan gehienetan, ez, komeni da, azkenin. Bai, hori da. Hombre, egiten badu danetan, perfecto izango zen. Eta horti bera, zuen irizpidearen arabera, Amaia. Bale, urtero aukeratzeko aukeri eukitu dugu. Bai, ze ikusi duzu aplikazioan gehitu botoi hortan, aterako zaizkizu zure taldeak, eta zuk erabakiko dizu ze talde sartu. Bale. Osa, ja, gogoratzen duzu ikasturte hasieran ibili nintzela txapa ematen, bidali mesedez talde, eta aplikazioa beste bat izan bar zen, teorian. Eta azkenean, hau bai hobetu dugu, eta maite dugu egoera honetan, zuek aukeratuko duzuela taldea, orduan ez duzu aurreratu behar ze taldetan egingo duzuen. Zuek dakizuenean, zuen buruan gorde, egin, eta gero sartzerakoan datuak aplikazioan, hor gehitu botoi hortan, gehitu zuen taldeak. Gorka. Gaixo. Bueno, Amaia eta gainontzekoei, datuei dagokionez. Zein izango litzateke interesa, ikuspegi ezberdinetatik ikusi behar dugu hau, nire ustez. Bat, zenbat eta datu gordin gehiago izan, datuaren ahalmena eta poterea handiagoa da. Bai, hori gainetik, orduan. Kasu honetan, tamainak ere, importa du. Cuanto más dato, más potencia del dato. Vale, gero, bigarrenik, nola derrigorrezkoa zen eta bolondrezkoa den, zuk egin zeinke zure ikustegirako ere, gu dauzkago helburu batzuk, eta eguneko egunean ez dira bat etorriko zuk ere dauzkazunekin, ez aterako. Zu nahiko bazenu klase konkretu batzuekin ibilbide baten jarraipenak alderatu, logikoa den bezala, ikasle berdinak aukeratu zeinke eta hoien garapena zuk nolabait ezarri, ez? Zuen kurrikulunaren barruan eta zuen kompetentzien barruan badago sasoi fisikoaren lantzea eta horretan jardutea eta dana dalako, ez? Aparte, osasunaren edo osasunarekin duen loturangatik. Orduan, zuk nahiko bazenu datu horiek alderatu, logikoa den bezala igual jarraipen bat egin zeinke. Baina, bestetik, ikusi nahi baldin baduzu, ikasturte konkretu batetako edo adin konkretu batean zein dauden, beti ere mantenduko zenuke ikasturte batzuetan eta horrekin ere zuk atera zeinke bestelako ondorio batzuk. Orduan, zuk ere baliagarri egin altzaizkizuenez, zuentzako, zuen jardute lan horretarako ere datu hauek ere baliagarriak izan daitezke, zuk ere hori ere kontutan izan. Baina esaten dizueguna, guretzako zenbat eta gehiago, hobe. Ze honek emango digu lagin edo muestra horretan emango digu bestelako ondorio batzuk edo erabaki batzuk hartu ahal izatea. Baina hortan ere sentitu zaitezte libre, bolondrezeko lana da eta zuek ere atera albadio zuetekina askoz behobe. Ez badago galdera gehiago, bukatutzat emango dugu, bilera. Vale,
esan duguna, edozein kontu idatzi lasai helbide hortara eta erantzungo dizuegu. Bueno, besterik gabe, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko, benetan. Urrarte. Aio, agur.